hasiko gara igual. Bilkura buruaren aginduz, bilkura berezira deitzen zaio udaleko osoko bilkurari 2025ko azaroaren 6an egingo da bilkura 8:30 udaletxeko osoko bilkura aretoan zerrendako gaiak aztertzeko eta bazteko. Gai zerrenda, atala udaleko osoko bilkurak ebazteko aurkezturiko gaiak, lehenengo puntua azaroko ordenantza fiskalen aldaketa onartzea. Hemen esatea hori ratifiko egiten garela batzordean esandakoaz eta hori ez dutzegula baietza emango proposamenari batez be, mahai gainean jarri dakuleko eginiko gauza bat, parte hartzean ez dugu parte hartzeko aukerarik izan elaborazioan, esan gure dut, eta segurunik asko aztertute faltako dire beste proposamena batzuk egingo genduzela zer batzutan, tasa batzutan edo ordenantza batzutan. Eta gero asko edo gehien kezkatzen gaituena da azaroan gauzela abendurako suposatzen dela zaraman edo satzan tasa edo egokitu beharko dugula, Europaren aginduz edo zerbitzuak dekonkostora edo egokitzeko, eta antza danez udal honek ez dugu nahiz eta diru asko inbertitu dudan gauze honetan, ez dugu aurrera pausu bat bera ere egin, jarraitzen dugu 2,8ko igoera proposatuz eta erderaz esaten da mulu ezin coger el toro por los cuernos, eta etorriko da abendua edo urtarrila, ez dakit nozko egin beharko dan, eta etorriko jaku egokitu beharra, eta seguruenik sorpresa baino gehiago ikiko dugula, eta txarrena ez da hori izango, seguramente izango da, ez dela bape justua izango, ze jente askok alegin handi egiten duena, ez dugu sarituta ikusiko bere esfortzu hori, ez? Eta horrek esan gure dugu, udalak oso gitxi landu duela eta ez duela seriotasunez hartu gai hau. Gu komentatzea, ordenantza fiskal batzuk aurrera, gure helburua dela aurrera jarraitzea proposamen honekin, hainbat ordenantza fiskal ikutzen dira oraingoan eta proposamena aurrera jarraitzea dela. Eta gero komenta duzun tasan inguran, begiratzen gabiz, analizetan gabizeia ze lango egoera dagoen, baina Zamudioko udalak behin baino gehiagotan esan dugu pasoak aurrera jarraituko duela, eta horregaz batera badakizue zelan orain estudio barri bat atara dugun, egin dugun, enpresa aditu bategaz, gure kontenedorearen egokitzapenak iteko eta jakiteko zelango arazo batzuk badakizue dugu zela sarreraekin eta horregaitik estudio bat indugu. Horrek demostratzen dugu udaletxan hau ez dagoela geldirik helburu horregaz, baina, pausoak gitxike emoten gabizela. Arazo bateko gu eta induguna da lizitatu, zuek egon zarie mai horretan eta ikusi dozu zelan aurrera pausoak emoten gabizen. Beraz, apurka helburuaren helburua lortu arte. Helburua zein da? Hori, pago por generación implantatzea, baina orain momentu honetan ezinezkoa da, daukagun arazoarekin. Badakizue sarrerak arazoak emoten dituela, pilak bebai, gabiz hori gaituten. Eta horren estudioa izen da, orain egin duguna.
ekiteko ja zelan ekiditu aldiren arrazo horrek. Eta zeintzuk direz epeak? Estudio hori nosko gongo da? Estudio hori... Zelan dau momentu honetan, zer ez deko informazioa hori korren inguruen? Ba hori ontxe lasterra aginduko dugu ja, onartu behar dugu agindutakoa, orain bialdu idozkue informea, agindu gendune diputazionora ez dakit, oindala, 31 amaituten zen plazua, zik guztot agindute dauela. Oin egin behar dana da fabrikatu eta modeloak ekarri, Zamudiora. Fabrikatu kontenedore barriek? Ez barriek ez, probat. Ekarriko dana da egokitu dire, egokitu ez proposamen bat egin dozkue daukagu zen arazoak ingendun bere sasoian ingendun akortan basaria ondela urte bete terdi edo orain dela urte bete ingendun inkesta bat. Eta inkesta horren arazo gehiena zen, jenteak arazoak zituela sarrerarekin. Beraz, estudio bat indugu, horrek determine dugu zelango bekuntzak eginean diren zabalkuntza horretan, eta hori ja, ingo duguna da horrek modeloak fabrikatu eta herrira ekarri, baina bakarrik izango dira 3. Eta bitartean, esperientzia piloto bat ipin izan oin dela urte batzuk, hainbat herriko guneak dauzena zarratute, jarraitzen dute zarratute esperientzia piloto hori martxan ipini zenuten, jakiteko zelan birziklatzen zen, zelan jasotzen zen zaborra, esperientzia piloto horien emaitzak bitartean baditugu, ikusi alditugu eta jarraipen bat egin horrerik, ze azkenean dute batzuk pasatu dira, gune batzuk, herriko gune batzuk dauz itxite eta zabaldu behar dugu sakarra botatzeko txartelagaz, eta beste batzuk dauz libre. Horren emaitzak baditugu kontutan hartu dira, ze karo, zierrea berdina da, arazoa bera deko, ez? Beste, herriko beste, ontxiek arazo bera deko, orduan, zen puntutan gaude horretan? Horretan gabiz, orain egokitu behar dugu zela beste isla batzuk, adibidez Nara kalean badakigu dago zela dauz batzuk lehengokoak, eta horrek aldatu behar dire, eta aldatuko duguz. Eta ideia izango da, joan txarratzen, zikeran ezin dugu momentu honetan pago por generación implantatu, hori sistema implantatzeko funtzionatu behar du danak oso ondo. Eta momentu honetan ez dugu garantia hori. Ez dugu, sarriten pasea askube bai, noin da bizke pasetan, jentak apurtu da askube hemen, por ejemplo, arazoak asko gabize eukiten. Orduen, gabize isla guztiek jarri gurean, herrien, eta horrek jartzen dugu zenean, erabaki hartuko dugu ia holan eizialeiken, ala ez. Baina, gaitza, zein dan, orain arte itxita dauzenak, zer da euskuzurraretzan hemen, korreoz aurrean, gauz batzuk itxite. Orain estekotaz, momentu honetan ez dakitxut esaten datua zeintzut direzan. Baina, desberdintasuna igerten da besteekiko, badago hori irakurketa bat egin da horren beste urtetan gero. Badauz kontu batzuk arazoak emoten dut diesenak, badakigu zenak. Beste batzuk izite dauzen askotan ez dure arazorik emoten, adibidez, artean eskolatik aratu dauen kontenederak ez dure arazo askorik emoten. Hemen guzurraretzan dauzenak, bez. Baina badakigu adibidez Aramendi alboan dauen puntu horrek arazo asko emoten dauzela. Eta hemen urbasan dauenak bebai, eta aurretoak bebai. Orduan, analizetan gabiz hori eta ia zelan konpondal dugun. Alan eta guztiz tasari dagokionez, ideia da, lehenengo industriak bere sistema dauka, eta industriaren pago por generación aplikazioa asko esagoa da, orduan nahi dugu industriaren pago por generación ondo itxi argi eduki, eta hori dagoenean aplikatu pago por generación industriari, hori ikusita datuak aztertuko ditugu, ia zenbateko igobera egun behar den, edo esten beharrezkoa igobera, bakarrik pago por generación industriari aplikatuta balioko duen kostu guztiak sarrerekin ekiparatzeko, eta gero ja purka-purka alkateak izaten dituen arazoak joa konpontzen beste herriko esparru guztietan aplikatzeko ere pago por generación. Beste herri batzuetan egin dena da, igoera bai aplikatu,
baina pago por generación utzi alde batera. Hemen badagoenez lan bat aurreratuta aurreko urteetan, baina nahi dena egin da hori, separazioa, industria parte batetik, zedeko bere sistema propioa, gero, herria beste parte batetik, herria ditu arrazo pilo bat, kostatuko da dira pago por generación hori aplikatzea, industrialdean aplikatzen denean pago por generación ikusi datuak, ia horrekin balio duen edo zelan egin dezakegun, eta horrekin izango dugu ja pago por generación, aunque sea partziala, eta izango dugu kostu guztiak sarrerekin ekiparatzea. Eta plazuekiko nire ideia eta nire helburua da urtarrileko osoko bilkura onartu ahal izatea eta datorren bigarren trimestrean aplikatu ahal izatea. Baina ezin dugu esan ehuneko ehunean hori lortuko denik, sistema berezia, ezberdina eta ondo ez aplikatzeko ez dugu egingo. Ideia da eta helburua da urtarrileko osoko bilkura eramatea aldaketa. Logikoa da esan duzunez, zigur, egon arte funtzioneko deuela ez aplikatzea, eta gainera dirutza bat bestetan dela horretan, kontu da hemen indala aldrebez, eta bazte direzela milioiak danon dirutik, aurrera emateko ziurtatu barik funtzioneko zegoela eta ondino gauz egoera honetan. Eta oin, bazte beharko dugu beste ez dakiz zenbat euro, izango dela dirutza, seguramente, honek kontenedorak ez bertako funtzionetan, ez dakit barriek ekarri edo egokitu, baina egokitzea be diru asko izango da, seguramente jakingo duzue gu baino gehiago eta ez duzkuzu informazioa partekatu gure, esan duzuz isleta batzuk egokitu behar direla... Ez egokitu, lehenko kontenedorak... Ez teko, momentu honetan daukagu zelango estudioa indozkuen. Orduan, eze presio... Bai, estudio horrek bakarrik da estudio bat diseinuan asuntoa gaitik, ez da... Igual ekarten dugu gara horri eta arazoak emoten duzu, ondino hori horrek kontenedorak eta gokitu behar dira usta bere, eta beste estudio bat inbar da. Indugu estudio bat, horrek determinazku mejora hobekuntza batzuk, eta horregaz, ekarri behar dugu herrire, jakiteko horrek funtzionetan badagoen edo ez. Momentu ez teko supervisin horik, horrek ez badagoen funtzionetan, eta beste bat inbar badan, eta garezte merkeau badan material aldatuten dalako, nik hori ez dakit. Ez nago esaten ze egin behar da, sino zuzauz esaten estudio bat jainde dagoela eta badeko zuela. Bai, ez ekonomikoa. Ez ekonomikoa, ez estudioa. Bai, estudioa bera, zegaitik ez duzu partekatzen gugaz bai guk eukiteko informazio hori. Bale, bueno. Baloratu alizeteko, proposamenakin alizeteko, eta gupe bai eukiteko iritzi bat horren ari. Eta ez gero ja implantetan duzuenean zuek hartutako erabaki. Ze bada gai bat, nahiko potentea herrien, asko mugiru zegoela, diru asko errepikatzen az, baina ezka izan diren milioiak, inbertidu direnak honetan, eta uste dut badeko gula eskubidea gube bai jakiteko zelan dan prozedura hau, eta ze estudioin diren, zelako informazioa jaso dan, eta balorazio batin edo proposamenak ekarteko. Bai, bueno, nik komentalde txutena, sabiz hori, diruaren kontua, ez da iguna iztu, hau proiektu pioneru bat izen zala Europa mailan, eta egia dela, azkenengo 2016an hasi zen proiektu bat dela, eta ordurikona, adibidez, zabalkuntzako txartelak, asko evoluzione dire. Guteko guzen modeloa orain ez teko zer ikusirik, orain dauzen hobekuntzakaz. Ni pasan astean feria baten egon nintzen, eta nahi ikusi nendun zelan dagoen kontenedoren asuntoa. Eta asko evoluzioa da gutakagunarekin. Guk dagoen inbertsio guztia gasoindala inbeste urte hasite honegaz, honek duko da igoera bat, ordaindu beharko duguna herritar guztiek, eta beste herriekaz alderatute egongo gara leku berean. Bueno, ez da txarra, momentu Paris pauso batzuk... Guztia zertarako izango da, eta ikusiko dugu abernos benetan inalko dan hori, eta zenbat diru gehiago azte beharko dugu, orduan, ardura batzuk badauz landetan. Bai, baina gure hartu behar dozu ez zuen erabakiek izan dira. Hartu beharko dozu bai, gauza batzuk ez direla ondoin, eta honek kostu handi eukiko duela barriro, eta gauzela, beste herritar guztiek gauzen egoera berean, aurretik indako inbertsio guztie gainera, gure gain deusidanean, esatarako momentu honetan. Guk behin baino gehiagotan komenta dugu, helburua hori dela, eta horren helburuare hartuko txegula.
Bueno, beste herri batzuk hartu da hori erabakia bakarrik organikoaren asuntoagaitik, bueno, zenbait eta organikoa gehiago zabaldu, orduan eta hoberakin ateukin. Beste batzuk, inde hori bai, zenbait pertsona dauzen padronetatxean, orduan horren, nik uste dugu modelo hori ez dala justa eta helburua beste bat dala. Helburua dala, frakzinoak sakabanatzea eta resto frakzinoa dala gehien kostetan dagoena, horri penalizatzea. Bai, horretarako helburu batzuk egon bar dire eta prozesu bat oso prozesu luzea da. Behin baino gehiagotan esan dut, proiektu pionero bat dagoela, kontenedore horrek, modelo horrek ez ziren existitzen, inon bez, eta Zamudio-Dontzako inbarko ziren, eta gero daukagun zabaltzeko sistema hori, evoluzionatu da pila bat. Baina badakizuenez, guk ezin dugu erosi inbertsio batin, eta hurrengo modelo ataten denean, beste bat erosi. Eta hurrengo modela, izetatu behar da, prestokin behar da dana, orduen guk ikusten duguna da, hori dakagu zuenan kontenedor barriak, ia funtzionetan dagoen, eta gero kontuen eukibarreko beste guze bat izango da, sarreran, txartela emiten dan lekuen horren kostua. Nasoin daukagun sistema zan, orain dela, 5 urtekoa o 6 urtekoa. Eta hori ja beste erabatera dauz, oin digitalizeta dauz. Eta lehen pase barzan, txartela joan barzan persona bat, atean moduan, lektura ekiteko, ia nor sartu dan eta norez jakiteko. Eta orain dauz sistema batzuk, por ejemplo, txartela egiten dauzuna, kontaktue sareagaz dau direktamente. Eta momentu honetan guk esteko gugori. Orduan joan barko esan pertsona bat, kontenedore guztietara, astero edo hiero, konprobetan ia nor sartu duen eta nork ez. Baina implante zanean hori kontuen hartu zen duen hori. Bai, momentuko gauze bat da. Eta gero momentu erdu zanean erabaki zen duen hori ez dala oso viablea. Ez oso viablea, zuek dugu badakizue sektor honek edo industria honek teknologian asunto hau sektor honetan asko evoluzionatu duela. Bai, baina zuk erabaki zen duenean, zure partiduek edo zu ez dakit egon bazinen, azkenengo legislaturan, bai? Amaseiko proiektu bat da. Igotxe bat egon zinen zu, gero jarraitu zanean iten. Edo egotzek erabaki zegoen barren gazte, EAJ-koak erabaki zen duenean hori itea, jakin zen duen pertsona bat joan beharko zala hori iten. Bai, momentuko teknologia zan, momentuko teknologia. Momentukoa, zuk erabaki zen duen hori viablea zala. Bai, momentuko teknologiagaz, horren teknologiagaz, oindeko guzen kontenedoretan. Eta hain esaten duzue, igual ez dela viablea pertsona bat ibiltzea horrez. Ez dinot ez dela viablea, dinot beste oztopo bat dala. Horretan, bebai asko. Evoluzione dala. Bai. Eta evoluzionatuko dugu. Claro, por supuesto. Baina hori da dela nulez. Eta gero edokitu beharko duzu. Baina asuntoa ez da hori, asuntoa da gu hasi ginela inor baino harinan, honetan, eta zuk esan duzu nulez pionero izan ginen, proba batzuk egiteko, egin ez direnak. Kontenedore inteligente batzuk egiteko erabili ez direnak. Inteligentzia hori, sasoikoa, punteroa sana, esan erabili. Horren helburu esan pago por generación edo esartzea. Ez da, momentu baten bez hori egin. Izango dire 5 urte inguru lehenengo isla edo experimentala edo jarri zanetik, ez dekogu horren emaitzarik. Zu dinozu aztertzen gauzela kontenedoren egokitasuna. Kontenedoreak jarri zirenetik, eta gure dut hemen gogoratu, kontenedoreatan 100.000 euro gazte direla, 100.000 euro gazte direla, esateko hon ez dozkuela balio. Horretarako direz esperimentuak, eta esperimentuak hemen aspalditik dauz, baina emaitzak ez da bat bez. Ez dela funtzionetan, egokitu behar dugu zela, honek, sistema honek ez dozkuela balio, baina gaitzek esan dutzu nulez, gaur da gune, herriko alde batzutan, txartelagaz, zu dinozun txartel zar horregaz, zabaldu behar dugu, eta oztopo baino ez dana, jente askorentzat, baina jarraitzen dute. Eta zu badakizu, honek esan dutzunean batzutan, zu eta zeraitik gure kalean bai eta beste honetan ez,
ez dakit, ontsa enterenaz, baina urtegi beran esan hori hori izen zen momentuen izizalako, momentu batetik bestera. Kontratu berri bat azizalako mankomunitatean. Eta justo atxoko gauza bat izen zen. Kontratu horrek jarraitu zuen lehendik zeukan agindua betetzen. Hau da, horrek itxita daroaz, pandemia sasoiko udatik. Baina gauza da, jarraitzen duela bardin. Eta esertarako ez badu balio, zabaldu danak, eta zain oso ondo funtzionetan duela usurraretzakoa, baina ez da egia, nik astero noa da, eta batzutan iziendo zabaldu, beste batzutan zabalitau, beste batzutan bat zabaltzen da txartelagaz, beste batzuk ez, batzutan txartelak zabaltzen da beste batzutan ez, ez da egi hori. Eta gero, esan dut dutena da, nirozu gero, gutxi estean lez, beste batzuen aurrera pausuek, hau da, organikoan ondo berziklatzearen eta obariek eta jarri direla beste herri batzutan, eta nik dinot. Bueno, invertidu dutenaren araberako, ez dut txarto ikusten, zikeran zeus errindabie. Hemen, gauz, 2016-tik, hau da, beratzi dute, gai hau lantzen, eta abenduen bukatzen da, eta ez dugu ezer aurreratu honetan. Ez da organikoan bez, saritzea ondo egiten duenaren lana. Eta gero, nik bakite Zamudio berezitasun bat ekola, eta azierrek azaldu duen mudez, errezago izango dela kontrol hori erabatea enpresan, eta esartzea eta hori, baina, eta zuk ekonomiari behiratzen diozu alde hortatik, eta horrek lagunduko dozku, zerbitzuaren parte handi bat, edo ordaindu alizatea, eta gero, bestea, danon artean egiten du zera, esan da, banatu edo, eta hori, ekonomikoki oso ondo olike, eta kontuak eta kuadreko dabie, baina nik ez dut pentsetan helburu hori danik, pentsetan dut helburu izen behar deuela ondo reziklatzea, ondo jendeak ondo egitea hori, eta saritzea ondo egiten duenak, eta zigortzea txarto egiten duena. Eta orduen nik alde hortatik, eta ez da ekonomia maila, hau da beste kontu hau, uste dut, gure 0-tik 10 Zamudioen egindako balorazioa izen behar duela 0 edo 0,5 ez dakite batera helduko den orokorrean, eta ikusita zer medio erabilidan. Dinostezu, estudio bat enkargatu dugu kontenedora zera. Estudio bat enkargatu dugu kontenedora zererako. Ipini ziren lehenengo gunerik, emondari ez arazoak. Jente guztiek kejatzen zen accesibilea gaitik, erabilgarritasuna gaitik, eta hori. Estudio bat enkargatu behar dugu horretarako. Inkesta bat egin behar dugu jakiteko horretxartu funtzionetan duela, danok ikusten dugunean, emaitza ikusten zen, satzak denbora guztien kalean. Baina, hau ez da oingoa. Hau da, oingola, 3 edo 4 urtekoa egin zanekoa inkesta hori. Inkesta horren emaitzak guk eskatu duguz. Ondino ez da zu emon. Eskatu duguz idatziz, ez da zu emon. Horrek emon direzela. Emon da espediente bat, eta hor ez da inkestaren emaitzarik bat ez. Estudio amon zan, indako prozesu parte hartzaia amon datzuen. Indako prozesu parte hartzailearen espedientia emon dazku, eta hor ez dauz estudioen jasotako datuak eta azalpen. Eta horren modulez beste espediente batzutan. Baina ikusi zer ipini askun, eta ikusiko dozu zeran ez dauzen emaitzak zera. Baina, hau aspaldiko estudioa da. Oin beste estudio bat egin behar da egokitzeko. Estudioak. Ez? Eta hau zurik bat bera bestugu emon.
Ni ez naz osta bere errepikatuko. Beraz, gure helburua puntu honetan, egia da, ordenantza fiskalak asetor garela eta gai hau ez dugula asko tratatu, gai hau, gure proposamena da ordenantza fiskala honekaz aurrera jarraitzea. Zakitzuek kontrako boto emango duzuen. Ez du azten ingo, lehen hasieran esan duten agintik ez dugu elaborazioan parte hartu eta seguramente beste modueten ingo dunk esan asko. Bidaliko duzkuzu estudio hori? Nahi eginda. Bale. Noiz? Puntekot eta paseko txuet.